Hain Urdulizko etxe handia garagardoa zaintzu zen, euneko eunean produktu naturala da eta ekoizleek diotenez mima hondiz egindakoa. Garagardo zaleak erne, hartu papera eta lapitza eta apuntatu ongi. Etxean garagardoa nola egin erakutsiko dugulakoz. Hori, Jon, posible da. Guztiz posiblea da, norberak etxean garagardoa egitea, guztiz posiblea, bai. Ikastaroak ematen txuzue, hori erakusteko. Bai, hemen ikastaroak ematen dugu etxean norberak, etxeko sukaldean norberak garagardoa egin ahal izateko. Nola egin behar dugu hori, zein da prozesua? Lehenengo urratsa egotzea da, malta eotu behar dugu. Malta azkenan garagarraren germinatu bat da. Orduan egin behar duguna da eotu. Egotzea xetzea da, ez da, puskatzea, eta nondik ikartzen duzu garagarra hau? Gehien bat Nafarrotik ikartzen dugu. Bizkaialdean ez dago asko? Ez dago bat ere, ez. Orduan, bigarren urratsa, urarekin nahastuta beratxea da. Nolabait egin behar dugu daukan almidoia, maltak daukan almidoia, azukrean bihurtu. Hori berez egiten da ur beroarekin nahastuta. Ireki egiten da gutxi bera 60 minutuz, eta gero ja bodegara pasatzen da. Bodegan ja egiten da fermentadu, egun ingurutan, eta gero beste egunkortxe bat dauka 10 egun ingurukoa. Eta gero ja botillara. Botilan zatuta ja azkeneko pausua da hori? Bai, gero behin botilan beste 15 egun inguru behar ditu, baina hori behar du behintzat heltzeko madurazio bat, madurazio txiki bat behar du, botilan. Zuek hainbat garagardo mote egin dituzu eta atentzio eman dit, bakoitza bere izena daukala, ez? Matxin pirata daukazue, mari daukazue. Hori guztia hasi zen lehenengo garagardoa nahiko indartsu bat egin genuen, eta berton Urdulizen badau pertsonaje famatu bat, antxinekoa, antxonekoa indartsua, eta orduan hortik hasi ginen. Matxin pirata zer dako, hor xamarra garagardoa? Euskal fuertetsua da, 7 grado inguruko, 7 grado baino gehiagoko garagardo horia da. Eta lau aseta poeta zer dako, xoagoa? Gure gogokoen garagardo baltze bat da, poesia likida zaten diogu horreri. Eta mari ezaguna, ze gustokoa da? Nahiko garagardo generala da, edo orokorra, rubia bat normaltsua. Atentzio eman duguna berezeki da, itxaso azpian egiten duzuen garagardoa. Ikusten ari gara, irudia eta zoragarria da. Nola egiten duzue hau? Bai, hori Plentxiko Eurazpiko upelategiarekin batera, hori Bilboko enpresa bat gestionatzen du, eta horrekin batera bagabiltz esperimentatzen nola maduratzen duen gure kasuan garagardoa Eurazpian. Zema denbora egoten da itxasazpian? 6 hilabete inguru egoten da, bai. Eta zergatik da ona itxasazpian egotea ba? Garagardoaren kasuan temperatura gaitik. Temperatura itxasazpian oso egonkorra da. 14 metro Eurazpian da, eta hor temperatura. Udatik eta negura 5 gradu bueltan ibiliko da, baina oso astiro da aldaketa, oso lentua. Ni zinez gelditu itxas azpiko garagardo probatu gabe, Gaurko despedida, honekin, jaze gustu duen, Jon? Zintxin? Ederra, zoragarria. Urdulizetik, Joseba Alagarai, Euskal Herria zuzenean.